Kaixo, sukaldari. Gaurko kapituloan, haragia prestatzen ikasiko dugu. Hau ez da lan makala, ez horixe. Hasteko, patata batzuk moztuko ditugu. Horretarako, patatak mozteko tresna berezi bat erabiltzen da normalean. Mota askotakoak daude, baina denak dira oso intuitiboak, así que tranquile egon. Patatak tirietan moztuko ditugu. Hau da, patata frigitu baten forma de toda la vida. Horretarako, patata biten banatuko dugu eta horrela errezago egingo zegu. Hurrengo pausoa, lortutako tirak frigitzea izango da. Olioa sartarinean berotzen hasiko gara. Temperatura altua denean, patatak botako ditugu. Ez izan beldurrik, olio zipristinak ez dituz ere egingo. Así que, tranquile egon. Gatza, bota. Beno, eta patatak egiten dugu bitartean, haragi hartuko dugu. Bueno, behingo duguna da, basora joan, haragi epurtxo bat, iztatzera patatak egiten diren bitartean. Horretarako hartuko dugu, armaren bat. Bitxadera. Trantzeri gara joten, basora, janaria iztatzera. A ver, hementxe dago basoa. Zil, presa bat agertzen den arte, ia. Hementzen zuaitzak daude, zehazen ikusten da, a ber. Baina zer dago? Así que, bueno... Kaixo, zer dago, batzuk zarete? Inokitu bekoak. Bai. Dagoeneko gure patatak prest egongo dira, eta sartarinetik kenduko ditugu eskuratu berri dugun haragiari lekua uzteko. Orain, haragia frigituko dugu. Kontuan hartu haragi motaen arabera frigitzen gehiago edo gutxiago eman behar izango duela. Eta jazta, hau izan da gaurko errezeta. Itxura ezin hobea du, platera gustatu dakizuela espero dut eta hurrengor arte. Agur! ¡A comer! A mi hermano Felidito le gustan los huevos fritos y mi hermano Alfonsete prefiere los filetes. A mi hermana María le gustan las acerías y sin embargo Nacho se muere con su papas. A mi hermana Mercedita le gustan las papas fritas y mi hermano Jesús prefiere otro menú. Arraza. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, bele, armatiro, pur.